Egunon. Donostian dita aurina orain, eguzki eta eskekintza taldeok Donostiako zezenketekin bukatzeko helburua dugu. Honetarako, iriko eragile guztiei, abuztuaren 11an, arratsaldeko 6an, bulebarrean antolatu dugun manifestaldira batzera gonbidatzen zaituztegu. Geroz eta gehiago gara zezenketen aurka eta zezenen alde egiteko prest gaudenak, eta entzun egin beharko gaituzte. Urtez urte, tradizioaren eta dibertsioaren izenean, amarnaka zezen erabili eta erailtzen dira Ilunbeko zezen plazan. Ez ditugu praktika hauek gure kulturaren partetzat onartzen, injustuak direlako. Zezenek aske eta erasorik jaso gabe bizi nahi dute, guk bezala. Onartezina da gizakiak gure privilegioez baliatuz animaliak zapaltzea. Ezin ditugu haien oinarrizko interesak urratu gure onura eta dibertsiorako. Lotxagarria da horrelako praktikak onartu eta hartu eman politikoen esku geratzea. Ez da egia ekimen pribatua denik. Udal gobernu honek espresuki ematen dion sostengurik gabe, zezenketak dagoeneko iraganaren kontu izango lirateke Donostian. Ondorioz, dei egiten dizuegu Euskal Herriko Jai Batzorde, instituzio, kolektibo, eragile eta norbanako guztioi gure aldarrira atxiki zaitezten eta gatazka honetan botere gutxien duenaren alde egin dezazuen. Batu gure borrokara aldarria ozen entzunaraziko diegu. Zezenketarik ez Donostin, ez inon.